Borboiaren Juan Carlosen abdikazioarekin, gauza jakina da horrelakoetan argazki galeriak eta berak esandakoen bildumak eta egingo dituztela komunikabide pilo batek, eta berak esandakoen artean hor geratuko da askoren buruan, ba hori parkamenak eskatu zituenekoa, ez da, ba, sentitzen dut, hanka sartu nuen, ez da berriro gertatuko. Bueno, ba, guk esateko daukaguna da horri buelta pixkate emanez, bai, errore handi bat izan da. 37 urteko errore bat izan da, eta berriro ez errepikatzea herritar guztion esku dago. Eta gure kasuan, euskal herritarron esku dago, duela 37 urte eman etzen benetako haustura demokratikoa ematea. Hitza eta erabakia herritarron esku hartzea eta erregimen espainol honekin eta ukatzaile honekin, ba, erabaki demokratikoari jarraituz apurtu ahal izatea. Horregatik, Euskal Herria Bilduk deia luzatu nahi dia injustu ere, orduan, 1977an, haustura demokratikoa eragotzi zuten eragile politikoei, orain berriro ez dezaten gauza berbera egin. Eta bereziki Euskal Herrian egonik Eusko Alderdi Jeltzaleari luzatutako deia da hau. Egin ezazue Euskal Herriaren aitortzaren eta Euskal Herriaren eskubideen aldeko hautua. Ze gaur lehenengo erreakzioetan entzun ditugu jeltzale buruzagiak esanez koroarekin akordio berriak agian eman daitezkela, Euskadiren enkajea estatuan aipatu dute, eta gure ustez horrelakoek berriro ere hanka sartze ikaragarria ekarriko lukete. Orain dela 37 urteko akats politiko eta, ba, bueno, historiko hura nolabait ere errepikatzea litzateke. Beraz, herritarren erabakitze eskubideari jaramon egiteko garaia da. Benetako haustura demokratikoa eman dadin guk geuk Euskal Herria Bildutik lanean jarraituko dugu, gure herriak bere geroaren jabe izateko eskubidea daukalako, eta eskubide hori benetan praktikan jartzeko borrokan jarraituko dugu, bai instituzioetan eta bai kalean. Euskal Herria Bilduk Euskal Herriaren burujabetza osoa dauka bere autu politiko bezala egina, beraz, bai, errepublikaren alde, baina Euskal Errepublika askearen alde. Eta horretarako herritarrok erabaki behar dugu. Norabide horretan indarrak biltzeko deia egiten diegu herritarrei, berriro ere 35 urteko hanka sartzea inolaz ere errepikatzen ez diegu utzi behar.